Kaixo, bideotutorial honen bidez proposatuko dizkizuegu 3 modu desberdinak ikasleen idazlanak edo dokumentuak zuzentzeko. Ikasle batek partekatu du nirekin idazlan hau. Lehenengo proposamena, gaizki dagoena zuzendu. Adibidez hau, Z da, hau ere, Z bat da, eta hau ere, gaizki dago. Guk ez dugu gomendatzen hau. Zergatik? Begira, ikasleak jasotzen du zuzenketa, baina ja zuzenduta jasotzen du. Ikusteko zuzenketak klikatu behar du. Fitxategia, bertsioen historia, ikusi bertsioen historia, eta hemen agertzen da bere irakasleak, Sergiok, kasu honetan, zer egin duen. Baina, ireki behar du ikusi bertsioen historia. Beraz, beste modu bat gomendatzen dugu. Bigarren proposamena, azpimarratu gaizki dagoena, eta iruzkin bat gehitu, hemen begira. Azpimarratzean, irekitzen da hau, klikatu, eta esaiozu ikasleari, hemen, akats ortografiko bat dagoela. Egin iruzkina, hemen beste bat. Egin nahi dituzun iruzkinak. Azpimarratu eta hemen klikatu. Behin iruzkinak eginda, horrela ikusiko du ikasleak. Azpimarratuta agertzen dira gauzak eta klikatzean irekitzen da irakaslearen iruzkina. Zer egin dezake? Edo zuzendu, edo ez badu ulertzen, hemen gehitu erantzuna. Eta hemen solasaldi bat sortzen da. Eta hirugarren proposamena dokumentu bat zuzentzeko. Irakasleak jasotzen du idazlana. Eta hemen, izkin honetan, editatu ordez, aktibatzen du iradokizunak. Berdez dago. Zertarako? Aldaketak gehitzeko iruzkin bezala. Begira. Ezabatu, Z dela jarri, egin zuzenketak, eta zuzenketa hauek nola jasoko du ikasleak? Ikasleak ikusiko du ezabatuta dagoen hitza edo esaldia eta ondoan irakasleak jarri duena, eta hemen iruzkin bat. Ordeztu isa beharrean ezarri Z. Ados badago, txek honetan klikatzen badu, zuzentzen da. Berriro egingo dugu. Hautatu iruzkina, ordeztu, esan baietz, eta zuzentzen du. Honen aukeraren alderik txarrena, behin ohitura hartuta, txek honetan V horretan klikatuko duela ikasleak erreparatu gabe zer zegoen gaizki. Baina orain, zure kontu. 3 modu ezberdinak daude, hautatu nahi duzuna. Eskerrik asko, agur!